Orduan, emakumea zen etxenatuko. Eskala zen, orduan, emakumea zen etxenatuko. Eskonduta, aurrak, pila bat izan da. Hala zen. Txoko Andre, honez kamea, lo que sea. Txeko zen, mea zaindu, eta nizan nahi bere dena prestatu, eta... Gizonek etxia, zea, zea. Emakumea zapata garbitu, dana emakumea. Dana, hoxe. Arek ez abez, gizonak lehen ez abez. Ez da zerre. Dena aurrea, zapatak eta dena, aurrin jarri bezizkezu. Plater bate. Bai, eta bueno, fregatu behar bali mazun, emakumeak, lan bat zuzien, emakumeantzako plantxa, hori dana, emakumeantzako, janari egin, ez dakize, zuhu likezu ordu bitan, iruretan, lan egin likezu, kampuan zean, baina egin behartzen duen. Ez zuen, ez da platerate jasotzen, gizona dena aurria jarri betzen duzu. Igual derrepa, diena begaraitan, behor. Gara, emakumea laneak izate zantak itxo. Zuk etxen, gaietzeko kampuan, behar nahi duen bezala. Da lana behak itxezuen. Goitxen dute ginen? Bai, da. Gure lana etzan lana. Goitxeko lana, merzitina bineat, eh? Gure lana ez da bine izan lana. Bai. Hume kasi, guain labadorak eta goze, guk aurreneko zeak, bat labadorik eta zega beha. Ze eskorik izan ginen. Labadorik ez gendun ordun. Hore gizu zertzen hoi. Horretik esaten nuni, hoi sortzi ordu pasa, sortzi osazpi ofizinan eta gizazpi pasatzen zituen. Eta geho jai. Eta emakumeatek noiz itxezun jai. Umia lo hartzezunean, hazi, arropa harbitzen lemiziko kontu ba. Geho jartzen batin bihar banun dena neonek iten nituen. Noiz, ba, gabian, goizalde arte geldituta. Zizik bat jahuan gozan, jorra, harto jorra, o belar jorra, o eo sortu jorra eta, ez? Amare bai. Baina itxotorzen zanean, afari ja, ez zuniten atiak bezik amak. Nahi. Eta hori zelebria izate zen, eh? Bazarrein lanian nahi, zelatien nahi. Eta etxe etorri. Eta bazkaldu, eta emakumeak zukaldeko lanak imitartien, gizona ziesta. Eta ziesta izan altxatzen, berz lanea. Atiak ito zuen ziesta. Dere itak amak ez zuniten. Emakumeak ziesta, ez? Emakumea gu zinbukatu ilanak, haike jute ziren da, gu ontzi tiela, marmita tiela, eta geho haike jeste zine, haikin kanpo ibarro mertzen duen. O belarre bali mazien belarrak eitea, o... Gizona bezala esan lanen, emakumeak. Segan igual, atxurren igual, eta gainako gozetan denetan, gizona bezala esan emakumeak. Hori baita, behi izten da denetan. Ez den ikasi behar behi biltzen, ez nire behi deri biltzen. Gaineko dena, jaten eman, azpikatea, nahizuna. Baina behi biltzen ez. Zatik, zuk ikaste bat zenon behi biltzen, amak, nik. Bazakiten, arrebak, Andriak, behi bilduko zutela. Eta orduan, behan du, behan nahi duten entorko zileak enda. Behi biltzietik entorri mirezatu zuen etxea. Konparintzen, gizonak. Nik garbitzen nuen asensorea, eskailerak, baina nire anaiak etzun hori egiten, hori izan emakumean lana. Nire anaia etortze zen eta urtze zituen hemen bizita, ja, kozkorra. Galtza, atea hankabat eta bestea, eta galtza behian utzi. Jai egunetan guketxe ginuen, etxia ondo garbitzu, aizta bizen artian. Eta nire anaiak edote ziren lo, goian. Eta are jaikitze zirenean, guri amak neri ero nire iztia izatezu zen, ez dara erropak, zure anaia ez dara erropak, eta erropak egote ziren barruko erropak, eta eran erropak, eran kuartuan da, eran armaizuan. Kuartuan bertan, armaizuan. Ez dara erropak etaratzera, joan biriztegin ginuan, ni ero nire izta. Eta ni zarratu txin ditzen, ama, hori gizki dago, eh? Horrek ez dira gizonan lanak, amak. Horduko mentalitatea hola zen. Gizon lehen lanak eziela. Ba, Andrak, gizona pentsau ezen, eta gizonak, Andrak ezak, ez eben, gizona biherrin ikusi, marikitak, gizona biherrin ikitzen behar ben.
Bai? Nik ez da nahi olako gizurik egitek. Mari betetzen dut, mi erraitea ima bene eskatza garbitxo edo hori edo. Andrezko mi erraitea ima ben, mari egitek. Eza normala, baina era geizki ikustezan. Emakumeak erak, geizki ikustezan gizakumea etxeko lanak itxen. Bai, eza ondik ikusten. Ordunez, gue gizonak etxekin puxpolua piztutzen, de erre nolatzen nite. Baina baina ez nintzen jeki gozatia jartzea, eh? Lanea jutezan, eskun berritan, ba, jekita lanea. Askotan ikuste gozaldu beha jutezala. Ikasikok, gu ikasizun kozinen, zukaldari honen abezela. Eta, ume zainen da, errekauk etxen dabe, eze bena egizonezku, pentsa buez. Ea kutsi nion geho, ontzi garbitzen, eta gauza gehiu ikendeko, enkarguke bai, eh? Azte bukaeretan, atei dakun, da zea, eta egun batean, sostenak eostea debi elinu. Eta behetxian ikuste zuenean enkarrukiten, harrituta. Aber nola, haidi etxi zaioen burutzen gizon bat, enkarruk, eta ze, eh? Hor bizten nagoa ikustean izle bai, etxian, alkarrekin lan egiten da. Jesus, eto oso ondo piatzeten. Gaina guain ikustea leno, bilak etxia guten lan, eh? Geneak egiten dima gai etxia etxia egiten, oida. Oain bilak guten mia. Oida. Eta lanak epartitu egin bat. Oida, oida. Baina, lotzatu baina, zenbat guti dios, no? Lotzatu baina. Baina guain ez, aspalditik. Ikustitu, ikusi izan ditu. Batekore joan, gaztiak, oso behar gondi egiteta. Gizona, hau bine pardelak eta gotatzen da. Ba, handik ez alazan, jentzei eta eta gizona, eh? Bueno, oinera igea izaten autua, baina gorko emakumea nili lehenu nintzen, Andria lanea eta behartzula. Eta behartzula, ni alaba izaten joan, Mari Jose, lan intzatzu kanpoan. Baina gorro nintzuk ez ditut izaten hori, eh? Ez, zatekan, gorko handiak inbiar du kanpoan eta itxean.